bizitzan irakaskuntza prestaketa beti lantzen joan behar du. Eta Josu Zabaleta, administrazioarentzat zer eskatuko dizut, dio? Bueno, nire ustez, eta ez dakit egiazko den, burokrazia gehiegi handitzen doa. Eta horrek ondo eza areagotzen ditu zuzendaritza eta irakasleen zereginak. Jakina berak burokrazia behar dela, baina nire ustez gaur egun, nik entzuten diet irakaslei eta zuzendaritzikoei, askotan leporaino daudela burokraziarekin. Administrazioa baita ere, zaindu behar du ongi, bai sozial eta bai ekonomikoki, irakasleagoaren eta ikastetxeko beste langile lanak zuzendaritzakoak barne. Beste alde batetik baita ere, orain lege berria dugula gainean, ez dakit azkenean onartuko duten edo, ni bai ikusten dut heziketa sistemak ezin direla aldatu Jaurlaritza bakoitzaren arabera. Nola baiteko egonkortasun behar da. Eta ikasleentzat, haientzat zer, Josu? Ikasleentzat zer izan. Nik uste dut nire bizitzan ikasleak asko maite ditu bala. Niretzat izan da. Gaina askotan eurengandik asko ikasi dut. Eta askotan niretzat egia esateko ereduak izan dira. Baina zer eskatuko nieke? Honako balioak batez ere onartzea eta lantzea. Zentziudera balio hauek, esfuerzuarena, zintzotasunarena eta solidaritatearena. Hortan bai, eskatu behar digula eta eurek landu behar dituztela disziplina hauek. Bigarrenez, azken urte hauetan baita ere ikastetxean badago talde bat, agenda hogeita bat, ba, ekologia mailan baita ere denok askoz ere gehiago landu behar dugula eta natura eta lana askoz ere gehiago errespetatu eta maitatu behar dugula. Eta gaurko egunetan baita ere nik eskatuko nieke ez dela nahikoa euskera eta gaztelania ondo ikastea, baizik ingelesa. Ingelesa nik esaten dut laizte garbitzaia izateko eskatuko dela ingelesa. Eta zer ezagin ikez beste lanetarako. Eta gero baita ere, gure ikastetxea erregiosoa denez, behintzet proposatzen diegu Biblia ezagutzea eta batez ere nori izan zen Jesu Kristo. Eskerrik asko, Josu. Agian, hobeto euskaraz, Bai, erreztasun bila daukate. Eskerrik asko.